Egunon, bizia sendo oinarritu nahi duzuen guztioi, ongi etorri beroa. Baita segura irratiaren bidez otoitzontara bildu zeraten guztioi ere, berri ona zuei, ongi etorriak. Bere bizitza baino zerbait baliotsu augurik bai ote du gizakiak. Bizitza da gure baliorik bikainena, eta aldi berean arazorik sakonena, galtzeko arriskuak erasotzen gaitu eta estutzen. Bada hala ere gehiago larritzen gaituen heriotz bat, gure bizitzari zentzurik aurkitu ezina. Zergatik bizi, merezi aldu bizitzeak. Kristauari egiten zaion eskaintzaren muina salbamenaren eskaintza da. Bizitzaren muga ez da heriotza. Bizitza honen etorkizuna jainkoak bere eskuetan dauka, eta betetasuna eman nahi zaiola itxaro du fededunak. Gauza berriak egiten ari naizela ez alduzu ikusten. Galdetuko digu gaur jainkoak otoitzaldi hontan. Itxaropenez kanta dezagun zutik jarri eta jauna zure dei hotsa heldu da durena. Jauna zure dei hotsa heldu da Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesukristo jaunaren grazia, barkazioa eta bakea zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, Karizumako bidez, Misterio Santuaren atarira etorri gara. Hasteko, jargaitezen jainko onginaizkoaren aurrean. Denok bekatariak gara. Jainkoak barkatzen die ordea, bihotz apalez, bekatua aitortzen dutene. Horregatik, aitortzen diot jainko guzti zahaltsuari, eta zuei ere bai denen senideoi. Bekatu egin dudala, kogapen, hitz eta egitez, eta egin beharrak ez eginez. Bai, bekatari naiz. Horregatik eskatzen diet Andre Maria beti birjinari, haingeru eta santu guztiei, eta zuei ere bai ere senideoi, otoitz egin diezaiozula nire alde, jainko gure jaunari. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Erruki
Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, zure semeak bere bizia emateraino maite izan zuen mundua. Egizu, guk ere maitasun bera izan dezagula beti. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Lehen izan zenaren oroipenak ez du askatuko erbesteratua, baina jainkoak lehen egin zituenak ikusiz, itxaropena sortu dakiguke, esaten digu Isaías profetak. Todas las imágenes que la naturaleza y la historia ofrecen al hombre pueden resultarles significativas. Su mensaje de liberación es agua viva para la sed del desterrado. Escuchemos al profeta Isaías. Isaías profetaren liburutik. Honela mintzo da, jauna. Jaunak bidea zabaldu zuen itsasoan, bidezka ur oldartsuetan. Gurdi eta zaldi, gudarostea altsua atera zuen gudura. Ara, erori dira etsaiak berriro ez jaikitzeko, itzali dira bukatu kandela metxa bezala. Ez oroitu iraganean gertatu ez gogoratu antzinako ez. Begira, dena berri egitera noa. Hasia da sortzen, ez aldiozue antzematen. Bidea irekiko dut basamortuan, ibaiak landale horrean, basapiztiek, txakal eta ostrukek goretxiko naute, ura emango baitut basamortuan, ibaiak sorraraziko landale lehorrean, neure herriari, neure aukeratuari edaten emateko. Eta neuretzat eratu dudan herriak nire gorespena iragarriko du. Jaunak esana, bikain jokatu zaigu jauna, handia pozan daukaguna. Bikain jokatu zaigu jauna, handia pozan daukaguna. Jaunak zionen zoria datu zuenean, ametsetan ginela iruditzen zitzaigun, barrez bete zitzaigun ahoa, pozez oinuz Espainia. Bikain jokatu zaigu jauna, handia pozan daukaguna. Gentil herriek ere auzion zaten, bikain jokatu du haien arde jaunak, bikain jokatu zuen gure alde jaunak, eta pozarren gaude. Bikain jokatu zaigu jauna, handia pozan daukaguna.
Apostolu eta Jesusen laguntzaile izatera deitua izan zen Paulo, baina horrek ez zion betetasuna sortu, esango die Filipotarrei. La meta de la carrera cristiana coincide con la misma frontera de la vida y todo lo estimo pérdida comparado con la excedencia del conocimiento de Jesús. Escuchemos a San Pablo. San Paulo apostoluak Filipoarrei egindako gutunetik. Senideok, nire ustez ez du ezerk Deus ere balio Kristo Jesus nire jauna ezagutzearen neurrigabeko ondasunaren aldean. Kristogatik dena galdu nuen eta dena zaborraren pareko jotzen dut, ura irabaztearren eta arekin bat eginda bizitzegarren. Ez naiz neurez salbatzen, legea betetzeagatik alegia, Kristogan sinesteagatik baizik, jainkoak sinismenaren bidez salbatzen nauelako alegia. Kristo ezagutu nahi dut, haren piztueraren indarra neuregan sumatu eta haren nekeetan partaide izan nahi dut, haren antzeko bihurtu eriotzean, horrela hildakoen piztueran ere parte izango dudan itxaropenez. Ez dut esan nahi hori lortu dudanik edota helmugara iritsi naizenik, baina lehian jarraitzen dut eta eskuratzen dudan Kristo Jesusek ni neu eskuratu ninduen bezala. Senideok, ez dut uste dagoeneko eskuratua dudanik, baina atzean gelditu denaz ahazturik, aurrera jotzen dut eta helbururantz lehiatzen naiz saria iristeko. Horretara deitzen baitit jainkoak goitik Kristo Jesusen bitartez. Jauna esana, Pekatuan harrapatua izan den emakumea daukat aurrean Jesusek. Zer idazten ote du lurrean? Legezantzaileen okerkeriak behar bada. Norberaren jokaera okerrak gaitzetsi beharko lituzke egiazko fededunak, ez besteenak. Gure aurrean zer idatziko ote luke gaur Jesusek. Nik ere ez zaitut gaitzesten. Entzun dezagun ba Jesusek guri esaten diguna. Zure hitza jauna mintza bekit. Denok zure hitza jauna. Zure hitza jauna, mitza beti, betolkin ineuri, zeuk esarri. Zure hitza jauna, ditut ni, jainkoz nadin. jauna zuekin, eta zure espirituaren. Jesukristoren evangelioa, San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesus Olio mendira joan zen. Egun sentian jauretxera agertu zen berriro, eta herri guztia etorri zitzaion.
Jesus eseri eta erakusten hasi zen. Idazlari eta farisearrek ezkontz nahazten aurkitutako emakumea ekarri zioten, eta erdian ipinita esan zioten, Maisu, emakume hau ezkontz nahazten aurkitu dugu, eta Moisesek horrelakoak harrika hiltzeko agindu zuen legean. Zuk zer diozu? Azpikeriaz esaten zioten hori, zertan salatu izateko. Jesus ordea, makurtu eta lurrean idazten hasi zen behatzez. Baina galdezkari baitzaizkio, zutitu eta esan zien. Zuen artean bekaturik ez duenak, bota diezaiula lehenengo harria. Eta berriz ere makurtu eta lurrean idazten jarraitu zuen. Hori entzun zutenean, zaharrenez aurrera banaka-banaka joaten hasi ziren denak, eta Jesus bakarrik gelditu zen, emakumea aurrean zuela. Jesusek zutiturik esan zion, emakume, non daude zu salatzen zintuztenak? Ez altzaitu inor gaitzetsi, eta emakumeak, inork ere ez jauna, eta Jesusek, ez da nik ere, ez zaitut gaitzesten, zoaz eta hemendik aurrera ez egin bekaturik. Jaunak esana, eskerrak zuri, jauna, zure itzakara, bizitzata, idaztu hitzoren hauslata, zure hitza zeruren txinbarkata, zatozkin zeuren sulta lapata. Kristau senideok, Garizuman aurrera goaz, Pazkora begira. Ibilbide honek bihotz berritze prozesua izan nahi du. Iganderoko irakurgaiek argitu nahi digute zer ote den bihotz berritze hori, bihotz aldatze hori. Gaurko evangelio pasarteak argibide batzuk eskaintzen dizkigu horretarako. Jesus tenplora doa, eta farisear eta idazlariek adulterioan harrapatutako emakumea jartzen diote aurrean. Harrika hil behar dutena legearen aginduz. Jesusen erantzunaren zain geritzen dira. Eta Jesus isilik. Eta besteak dale gogor galderekin. Jesusek zuzenean erantzun beharrean beste plano batean jartzen du guztia. Bekaturik ez duenak, bota diezailo emakumeari lehen harria. Eta entzun dugu, banan eta isilik guztiak joaten hasten dira, eta azpimarratu egiten du evangeliariak. Jesus eta emakumea bakarrik daude orain. Eta Jesusek ez du kondenatzen emakumea. Bizi berri bat eraman dezan eskatzen dio. Biziak irabazi du bekatu eta legearen gainetik Jesusi esker. Geurera ekarriz. Neska edo mutil kozkor ginela, inoiz ez ote dugu egin harri borobil xamar bat eskuetan hartu,
pixua eta tamainaz ohartu, eta indar guztiz bota ikusitako zerbait jotzeko asmoz. Ez otu dugu egin, seguru esko baietz. Denok izan dugu era batera edo bestera, arriz edo zerbait jotzeko gogoa. Eta halako batean asmatu izan bagenun, haze poza. Orain, pentsa ditzagun, geure bizitzako ezbeharrak, sufrimenak, elkarrezin ulartuak, edo minek eta frustrazioek guregan sortzen dituzten ondoezak. Bakutzak bereak ditu. Hai zein ederra eta aringarria gertatzen zaigun ondoeza horien motiboa identifikatzea. Gure kalte guztien kulpantea zer edo norden jakitea. Pertsonaren bat izan daiteke, egoeraren bat, gertakariren bat, politikoak, beste horiek, bakoitzak ditugu beste horiek. Edo Jainkoa, zein edo nortzu dira nire ondoezaren errudunak. Eta nolako atsegina barruan dugun min guzti hori, harri kozkorra baliz bezala, bota eta gure ondoeza guztien kulpante hori jotzea lortuko bagenu. Orduan lortuko genuke oreka, orduan geratuko ginateke lasai, ondo, gustora. Orduan paketuko litzateke gure barrua, gure bizia. Horrek baitu kulpa guztia. Eta gainera, arrazoi guztiz egin dezaket hori. Motibo guztia baitauzkagu hori egiteko. Arrazoi baitaukat, hala gertatu izan baita. Legeak, beharrak, guztiak bultzatzen gaitu horretara. Eta horrela jokatzen dugu bizitzan, askotan da askotan. Maizu, emakume hau, ezkontz nahasten aurkitu dugu. Eta Moisesek horrelakoak harrika hiltzeko agindu zuen legean. Zuk zer diozu? Eta Jesusek ez du ezer esaten, isilik dago. Eta gu, behin eta berriz, erasoko, galdezka, zergatik neri. Zergatik hau, zergatik ura, zergatik horrek. Bizitzen ez alzai gotokatu behin baino gehiagotan galdera hauek erantzun gabe izatea. Jesusen isiltasunak beste plano batean jartzen gaitu. Eta egoera mingarri horiek edo horrelakorik inoiz sortu ez duenak bota dezala lehen harria. Eta gu banan-banan aldenduz goaz. Gu ere izan baigera errudun zenbait garaitan, pekatari, bizi ondatzaile, sufrimendu sortzaile, izan bai gara. Jesusek guk geuk besteei egiten diegun epaiaren aurrean jartzen gaitu. Gure buruaren epaile. Eta zaharrenengatik hasita, hau da, bizitzan eskarmentu gehien dutenengatik hasita, denok aurkitzen gara mundu kaskar honen erantzuleen artean. Inorez gara du perfecto. Ez. Beraz, ez dugu irtenbiderik geuretik abiatzen badima gara. Naiz eta arrazoi guztiak izan,
erruduna edo errua bestei botatzeko, edo beste horri, edo egoerari, edo jainkoari. Eta orain, tentsio honetan, Jesusen aurrean tupatzen gara. Emakume gajoaren antzera. Eta ni eta Jesus bakarrik gaude, ni bakarrik nago Jesusen aurrean, aurrez aurre, gutako bakoitza. Eta hor jokatzen da, jokua. Ez besteei botaz. Eta ara non, epaileak ez gaituen kondenatzen, ez gaitu gaitzesten. Beste bizi berri baten aukera ematen digu. Ez lehengora itzultzeko, beste bizi berri baten aukera. Bihotz berri batekin bizi gaitezen. Mundua eta munduko gizon emakumeak beste era batera ikusten has gaitezen. Jesusek gurekin izan duen erruki berberaz trata ditzagu. Ez lehen bezala, legearekin, arrazoiarekin, nire gustoarekin, era berri batez. Paulok hau bizi izan zuen bere bizitzan, entzun dugu. Eta honek bizia aldaerazi zion erabat. Hauxe esan du, senideok, dena galeratzat daukat, neurri gabeko ondasun honen aldean. Jesu Kristo nire jaunaren ezaguera, konturatu naiz, nor den Jesus eta nola barkatu didan, nola ez nauen kondenatu eta bizi berri baten aukera eman dit. Dena galdu nuen eta dena simautzat daukat, simautzat. Naiz eta ni oso santua sentitzen nintzen. Beste baino hobea, besteen epaile sentitzen nintzen. Kristo irabaztekotan eta harengan bizitzekotan. Ez legetik datorkidan neure zuzentasunez, edo arrazoien gandik datorkidan zuzentasunez, edo ni ez dakit nor naizelako, ez. Kristorengan sinistetik datorkidan ez baizik. Bizi berri bat, bizitzeko modu berri bat. Jainkoaren gandik baitator zuzentasuna. Ez neure gandik. Eta sinismena du oinarri. Fidatzen naiz edo ez. Paso ematen diot jainkoaren nire bizitzan, pasada din, nire jaun eta jabe izan dadin, edo ez. Gu ere bizi berri horretara deituak gaude. Paskoa, Jesus piztuaren garaia da. Eta gu ere bizi berri hori bizitzera gonbidatuak gaude, orain eta hemen. Horregatik, jar gaitezen jainkoaren aurrean konfiantza osoz. Epaile errukitsua baita. Eta bizi dezagun, bizi berritze hau, bihotz berritze hau. Orduan izango da Paskoa guregan ere. Hala izan da dira. Zutiturik egin dezagun geure fedearen aitortza. Sinisten dut jaungoiko aita ahala guztidun zeru lurren egilea. Sinesten dut haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna. Espiritu Santuaren egitez sortu eta Alde Maria Birjinagandik jaio zena.
Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, guruzean hiltzatua, hila eta opiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta kangoiko baita ahal guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinesten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Jesu Kristoren gurutzeak ematen digun konfiantzaz, gure eskariak eta mundu guztiarenak egin diezaizkiogun, maite gaitu eta. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kristau guztien alde, konbertsio garai hau sakontasunez bizi dezagun, Jesusen heriotza eta piztueran parte hartuz. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Errukiaren adierazle izan behar duten apaizen alde, sinismen eta esperantza mezu askatzailea bizi eta hotsegin dezaten. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gerran eta erruki gabeko borroka beltzean ari diren herri eta pertsonen alde. Jainkoaren erruki neurrigabeak maitasunaren jokalegera erakarritza. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Geure eta gureen alde, Jesukristoren gurutzea izan dadin guretzat bide eta esperantza bakar, Pasko argitara pozez eta ederrez irits gaitezen. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Jesus jaunak erruki gaitzala eta izur dezala mundu guztiaren gainera, grazia, barkamena eta postasuna. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Egunon guztioi. Jakingo duzuen moduan, Arantzazuko santutegiak Elkarrekin bila izeneko proiektu sozial bat ipini zuen martxan 2014an, Frantziskotarrek eta laiko talde batek bultzatuta. Gizartean txertatzeko eta bizimodu duin bat izateko zailtasunak dituzten pertsonei laguntzeko ekimen bat da. Hemengo Gogartetxean, martxoa eta urria bitartean, 3 eguneko egonaldi bat eskaintzen diegu talde hauei, beraientzako inolako dirukosturik gabe. Eta egun hauetan aisialdia eta heziketa aukera ezberdinak eskaintzen zaizkie. Aurten ere, martxoan eman zaio hasiera proiektuari. Honek kostu bat dauka jakina, eta laguntza publikoak jasotzen ditugun arren, hori ez da nahikoa kostu guztiari aurre egin ahal izateko. Garizuman, otoitza eta parauarekin batera, ederra da obre eta baztertuekin gogoratzea eta horrelako proiektu bati diru laguntza ematea. Horregatik,
Eliza honetan, garizuman zehar meza nagusian, jasoko den diru proiektu honetara bideratua izango da. Eskerrik asko zuen esku zabaltasunagatik. Voiz batek morroi egin gintuen, eta gurutze santuak askatu gaitu. Zuaiz fruituak galdu gaitu, jainko semeak berrerosi. Salvatzaileako salba, zure buruz odolaren bidez, salbatu gintuzu. Gure jangoiko horre, lagun iguzu, lagun Senideok, egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoak oresteko eta gizakia salbatzeko. Entzun iezaguzu jainkoa guztiduna. Eta egizu, sakrifizio honek garbi gaitzala, kristau sinismenez argitu gaituzunok. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espiritua, gora bihotzak, jaunaka dantzatu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu, jainko ahal guztidun beti erreko horri. Zure seme alabei denbora salbagarri hau ematen diezu.
bihotzen garbitasuna berrizta dezaten, eta horrela, bere grina txarretatik askaturik, mundu iragankor honetaz ardura daitezen, betikoari zintzoago jarraituz. Horregatik, santu eta ingero guztiekin batean goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Santo, santo, santua, nire guztien jainkoa, segundura berenikantza, zuberiztia, Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau, nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Zure gurutzen da biztuenaz, munduaren salbatzaile zerana, salbatzazu, Jesusa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora. Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliz zerbitzari guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun,
Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Jesusengan agertu zaigu nolako jainkoa den gure jainkoa. Eta Jesusen jarraituz, esan daiz kanta dezaiogun konfiantza osoz. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur, barkatu gure zorra, guk ere gure zortunei, barkatzen die gure zielo, ez gaitzazu utziten aldian erotzen, baina atera gaitzazu gaitzenik. Jauna, atera gaitzatzu gaitz guztietatik. Emanguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo jauna, zuk esan zenien apostoluei, bakea uste dizuet neure bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari, ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari, bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituaren. emaiogun bakea elkarri. Jainkoaren bildotsa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jainkoaren bildotsa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jainkoaren bildotsa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Emaiguzu bakea. Ona hemen, jainkoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak gu jaunaren maiontara deituak.
zure besotan oi gurutzea, hil zaigu Jesus maitea. Haren gurutze ezartzailea, ni naiz ni pekataria. Denok. Oi gurutzea, gurutze santu maitea. Oi gurutzea, gurutze santu maitea. Jesu Kristoren odolak zaitu, Kalbarioan gorritu. Ezer geroztik munduan ez du, zu bezain bat ez diratu. Oi gurutzea, gurutze santu maitea. Oi gurutzea, gurutze santu maitea. Etsaiarekin beti borrokan, hemen gabiltza munduan. Gure gidari zu baizaitugu, nor gu garaitu orduan. Oi gurutzea, gurutze santu maitea. Oi gurutzea, gurutze santu maitea. Jesu Kristoni zurekin baizik, ez dio iner arraitzen. Zure bidetik da beti zuzen, Kriston bazuen uratu zen. Oi gurutzea, gurutze santu maitea. Oi gurutzea, gurutze santu maitea. Egin dezagun otoitz. Jainko algustiduna, egizu, orain Kristoren gorputz odolekin bat egin dugunez gero, haren gorputzeko atan izan gaitezela beti. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Bihotz garbikoek bakarrik ospatu beharko lukete Eukaristia, baina geure barruan pekatu gordea daukagula ikusi ere bai. Bizitzaren azkenean, jainkoak emango digun barkamena da betetasun osoa. Eukaristia bakoitzak pekatari guztienganako jainkoak duen erruki handia erakutsi behar liguke. Jesusekin bat egin duenari,
Jesusek berak erakutsiko dio jokabidea. Eutsi dezaiogun Jesusek sortu digun itxaropenari. Agur eta beste bat arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituaren. bedeinka zaitzatela Jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren